Bueno, kafetxoaren ostean, orain ahozko komunikazio batzuk entzungo ditugu, 7 izango dira guztira, eta pentsatu egitea lehendabizi aurkezpen guztiak egitea, eta gero ondoren ematea minututxo batzuk edo, zuen galderei edo dazkazuen zalantzei erantzuteko. Lehenengo ahozko komunikazioa Irene izango da, medikuntzako ospitaleko medikuntza zerbitzuko bigarrengo erresidentea da, eta berari emango diogu hitza. Ni prebentzio medikuntza zerbitzutik nator eta gaur aurkeztuko dizuedan komunikazioak honako izenburu hau dauka. Da arrisku handiko unitate batean, arnas birus zintzitialagatiko agerraldi nosokomial baten kronologia eta neurri estandarrak betetzeaz geroztiko lortu zen kontrola. Eta gaiari apur bat sarrera emateko, esan arnas birus zintzitiala kate bakarreko erneadun birusa dela, urtarokotasun nabarmena duena. Intzientziarik handiko zirkulazio sasoia neguko hilabeteak direlarik. B-arnas bideko infekzioen eragile nagusia da umeetan, eta helduetan goizen B-arnas bideak kaltetu ditzake. Eta erikortasun zein hilkortasun garrantzitsuak eragin ditzake neoplasia hematologikoak dituzten pazienteetan. Hauen sistema immunea biztanleria orokorra dena, baino ahulagoa izan ohi baita. Oso birus kutsakorra da, birus hau, pertsonen jariatzen nasofaringen bidez eratzen da, listutaten bidez eta ohikona den moduan kontaktu zuzenez. Gure eskuetan eta objektuen gainazaletan denbora luzez geldi daitekelako. Lan honen helburua izan zen COVID-19 deklarazioa eta gero ospitale tertziarioan hematologia zerbitzuan gertatu zen agerraldi honen ezaugarri epidemiologikoak deskribatzea eta ura eteteko hartu ziren kontrol neurri zuzentzaileak ere deskribatzea. Eta horretarako egin genuen ikerlana behaketa lana izan zen, zeharkakoa eta deskribatzailea. Eta nola jakinarazi ohi zaigu gure zerbitzuari agerraldi posible bat dagoela, mikrobiologiatik edo eta beste edozein unitateko langileek, espazio denbora zehatz batean kasuen ezusteko metaketa bat suertatu delaren susmoa daukate, esaten digute, eta guk susmoa eduki bezain pronto, egin beharreko lehenetariko gauza da kasu bat zer den definitzea. Orduan, zeintzuk izan dira guk definitu dituguna kasu agerraldi moduan? Data horren artean, pasan urteko abenduaren 1 eta urte hontako urtarrian 19 bitartean, hematologia orokorreko unitatean arnas birus zintzitialagatiko infekzio sintomatikoa izan zuten pertsonak. Eta talde horretan sartu genituen osasun langileak, zein 8 egun baino gehiagoz ingresaturiko pazienteak. Izan ere, birus honen kutsakortasun aldia, 3-8 egun bitartean koka daiteke. Kasuak baieztatzeko, arnas laginetan birusen aurkako PCR edo antigeno proba egitea adostu zen, hala ere gure kasu guztietan PCR bidez burutu zen. Eta kasuen kontaktuak, azken kontaktutik 8. egunera arte jarraitu genituen. Eta kasu bat negatibo bezala kontsideratzeko, 2 arnas lagin negatibo behar izan ziren, haien artean behintzat 48 orduko tartea errespetatuz. Eta, esarri ziren neurri zuzentzaileak, gure zerbitzuko erizaintzak egin zuen behaketa aktiboa, kontrol neurrien betetzea hobetzeko. Lortu geniten emaitzak, honako hauek dira, guztira 6 kasu baieztatu ziren, 5 paziente eta osasun langile bat, paziente guztiak haien neoplasien aurkako tratamendu aktiboa jasotzen ari ziren, denak ziren gizonak eta haien bataz besteko adina 47,6 urtekoa zen. 3 pazienten artean espazio denbora lotura egiaztatu zen eta gauza berdina gertatu zen beste 2 pazienten artean, eta litekena da osasun langile eta paziente horren artean ere lotura egon izana. Gure zerbitzuan urtarrian 3an jaso genuen lehen jakinarazpena eta ordurako da 4 kasu zeuden berretxita, hor gorriz adierazi zirenak, langile bat eta 3 paziente. Eta azken hauek behintzat 14 egun zeramaten ingresaturik. Hori urtarrian 3an. Urrengo egunean jada, gure erizaintzak behaketa aktiboari ekin zion, beti ere, kasu honetan hematologiako unitateko langilekin edo eta arduradunekin kontaktatuz eta ingo zenaz informatuz,
Eta, naiz eta ospitalean langileak eta batez ere arrisku handiko unitate hauetan profesionalak kontzientziatuta dauden neurrien garrantziaz, gure erizaintzak igarri zuen konplimendu eza maskaren erabileran eta batez ere eskuen garbiketa desegokia ere antzeman zuen. Eta, neurri estandarren betetzean antzemandako hutsune hauek betetze aldera, formakuntza indartu zen, eta ekintza desegokiak zuzentzen saiatu ginen. Eta geroztik etzen kasun osoko mialberririk agertu. Agerraldia urtailean 19an eman genuen amaitutzat, etzen hilakorik egon, eta 5 pazientetatik 2 bete zituzten negatibizaziorako ezarri genituen irizpideak. Batek 20 egunera negatibizatu zuen, eta besteak 10 egunera. Eta, ze ondorio atera ditzakegu, bibliografian jakina denez eta guk ikusi ahal izan dugunez, arnas birus zintzitialak agerraldi epidemikoak sorrarazteko ahalera edo potentziala handia dauka bereziki immunitatea ahulduta duten pazienten artean, eta zer izan zen kasu honetan transmisio baten zuena, arrisku honen kontzientzia hartzea eta neurri estandarrak betetzea, ongi betetzea. Horiek beteta, agerraldiak arras kontrola daitezkelako eta gure kasuan ez genuelako kasu berririk eduki hortaz geroztik. Eta bereziki azpimarratu beharra dago eskuen garbiketa egokiaren garrantzia, eta hemen agian egin dezakegu lotura biltzar honen leloarekin, dela osasunaren sustapena guztion ardura dela, ze izan ere, egia da kasu honetan profesionalek eskuak garbi ditzaten dela igual premiazkoena edo, baina garrantzitsua da ere paziente moduan edo familiar moduan, biztanleria moduan guk ere kontzientzia hori hartzea, ze profesionalak ez bagara, pazientak gara edo izango gara, edo familiarrak gara edo izango gara. Eta neurri simple honekin, ospitalean ematen diren infekzioak errazago saiestu daitezke. Eta, neurri estandarrez gain, arrisku handiko unitate hauetan isolamendu neurriak ezartzea ere garrantzitsua da arnas birus zintzitialaren edapen hau saieste aldera, eta oso garrantzitsua da ere agerraldiak eragiteko gaitasuna duten infekzio hauen lotura epidemiologikoak baldin baude, susmoa izatea eta goitz jakinaraztea guri. Eta ondorio gehigarri moduan edo kuriositate moduan esan orain arte ez dagoela txertorik birus honen aurka, baina etorkizun ez oso goiz batean edo gure artean ziurrenik izango dugula txertoa arrisku taldeentzat behintzat. Eta hau izan da. Bai, galderako nire. Jarraian Mai Arruen aurkezpena entzungo dugu. Bera erizaina da zehazki anestesia ondoko suspertze unitatean. Egunon guztioi, Mai Arruen naiz eta eskola erizainek Espainia mailan duten egoeraren inguruko azterketa deskribatzaile bat aztertuko dizuet. Eskola erizaina hezkuntza komunitatearen osasuna arduratzen den profesionala da, eta ikerketa ezberdinek adierazi dute bizimodu osasungarria sustatzeko eta osasuna zeharka lantzeko figura egokia izan daitekeela. Beste herrialde batzuetan, 19. mendetik existitzen diren arren, Espainian lanbide honen garapena mantsoagoa izaten ari da, eta gaur egun oraindik hauen jarduera ez dago ez ondo deskribatua ez onartua. Honek guztiak, eskola erizainaren inguruan ezagutza gutxiago izatea bultzatu du, batez ere Espainia mailan. Eta lanbidea ikusteraztea aldera eta etorkizuneko ikerketetarako oinarri izan daitezkeen datuak aurkezte aldera ikerketa hau egitea erabaki zen. Lan honen helburu orokorra erizainek ikastetxetan egiten duten jarduera deskribatzea izan da, eta helburu espezifikoei dagokienez ikastetxeen ezaugarriak deskribatzea, eskola erizainen profila deskribatzea eta esku hartzen motak eta ezaugarriak deskribatzea izan dira. Lan hau atzera begirako azterlan deskribatzaile bat da, eta ikasketa aldiak 3 ikasturte barne hartzen ditu, 2018-19tik 2020-21 batera bitartean. Eta denbora honetan, Eskul Narcisen hezkuntza komunitateko 30.000 lagun ingururen datuak aztertu ziren. Lan honen laginak, 256.989 esku hartze, 107 erizain eta 54 ikastetxe barne hartzen ditu, eta datuen bilketa Snap plataformaren bitartez egin zen.
eskulnaziseko erizainek erabiltzen duten historia kliniko bat. Analisi estadistikoa aldagai bakarreko azterketa deskribatzailea izan da, eta datuak SPS Statistik programaren bitartez aztertu dira. Eskolekin lotutako emaitzei dagokionez, ikusi da eskolarizaina duten zentroen hazkunde garbia eman dutela aztertutako 3 urteetan 18 zentrotatik 57ra helduz. Prebalentzia handiena Madrilen ematen da, laginaren 63% osatuz, eta jarraian Kanariar Uharteak eta Valentzia joango lirateke 11,1 eta 7,4ekin. Eskola erizainen profilan 2 alderdi aztertu dira. Alde batetik profil soziodemografikoa eta beste alde batetik prestakuntza profila. Profil soziodemografikoa dagokionez, ikusi da sexuan emakumeen prebalentzia handiagoa dela, 81,6 osatuz, adin tartea 23 eta 59 urte bitartekoa dela, eta bataz besteko adina 33,8 urtekoa. Eta nazionalitatean 86,3 espainiarrak direla. Prestakuntza profilari dagokionez, profesional ugarik graduondoko bat edo gehiago dituztela ikusi da, grafika honetan ikusten duzuen bezala, eta beste honetan ikusten duen bezala, prestakuntza alorrak anitzak direla ikusi da, eta gehien errepikatzen diren graduondokoak, larrialdiak eta zainketa kritikoak, eskola osasuna eta pediatria eta neonatologia direla. Eskuhartzekin lotuta, ordutarteetan esan dezakegu eskuhartze gehienak goizeko 10:00 arratsaldeko 4 bitartean ematen dutela bere lekua, eta lankarga handiena 11:00 12:00 eta ordu 2:00 3:00 bitartean kontzentratzen dela. Eskuhartzen iraupenak laburrak izan ohi dira, 67,7 bat 5 minutu bitarteko iraupena du, eta 17,6ak 10 minutukoa, bataz bestez 7,7 minutuko iraupen media bat utziz. Eskuhartze mota ohikoenak istripuak dira, 30,4 bat osatuz, eta jarraian gaixotasunagatik kontsultak eta sendaketak zein tratamentuak 22,2 eta 21,1 portzentaietan. Eta azkenik aipatu osasun hezkuntzak 0,3 suposatu duela. Osasun sistemara deribatutako interbentzioei dagokionez, aztertutako 3 ikasturteetan bataz bestez 0,9 traslatu behar izan dira osasun zerbitzuetara, eta urteak aurrera joan ala beranzko joera bat ikusi da deribazioa behar izan duten eskuhartzeetan. Paziente mota nagusiak ikasleak izan dira, 87,3 osatuz, zentroko langileek eskuhartzen 4,8 jaso dute, eta azkenik osasun hezkuntzari referentzia eginez, gehien landutako gaiak higienea, COVID-19, lehen sorospenak eta bihotz biriketako berpiztea eta elikadura osasungarria izan dira. Eta grafikan ikus dezakezuen bezala, pandemiak eragin handia izan du gaien aukeraketa honetan. Azkenik, zenbait ondorio atera dira, alde batetik urtez urte erizain eskolarren irudia gehiago baloratzen dela, eta batez ere Madrilgo zentro pribatu eta publikoetan, gero eta zentro gehiagotan presente dagoen figura bat dela ikusi da. Eta bestalde batetikan, Espainia mailan lanbide hau hazkunde heterogeneoa izaten ari dela, izan ere komunitate autonomo ezberdinen artean eskolarizainen prebalentziak oso aldakorrak dira. Eskolarizainari dagokionez, gaientzen den profila Espainiar nazionalitateko emakume gazte batena dela esan dezakegu, graduondoko formakuntza izan ohi dute eta hau anitza izan ohi da alor desberdinetan. Eskuhartzei dagokienez, ikusi da eskolarizaina dagoen zentroetan zerbitzu erabilia dela eta egunean zehar eskuhartze ugari aurrera eramaten dituztela. Eskuhartzen intzidentzia handiena eskola orduetako atsedenaldietan ematen dela, eta eskuhartzeak laburrak izan ohi direla eta gehien bat ikasleei bideratuak. Normalean erizainek era autonomoan ebatzi ohi dituzte, osasun sistemara deribatu beharreko kasuak gutxituz, eta bai paziententzat o ikasleentzat edo zein irakasleentzat edo zentroko langileentzat eta bai osasun sistema berarentzat onura ezberdinak ekarriz. Eskuhartzeikoenak istripuak izan dira eta gaixotasun akutu zein kronikoei arreta emateko kontsultak, eta osasun hezkuntzari dagokionez ikusi da nahiko portzentai txikia osatu dutela, eta naiz eta ezin dugun konparatu eskuhartze asistentzial baten atzean dagoen lana osasun sistemako, osasun hezkuntzako
esku hartze baten atzean dagoen lanarekin, bai badirudi datuak ikusita, egunerokoan eskolan sortzen diren osasun beharrek eta distripuei arreta emateak, nolabait osasunaren sustapena pixka bat alde batera geratzea egiten dutela. Abarkatu. Eta gero ikusi da bai pandemiaren eraginak, asko nabaritu dela osasun hezkuntzako aukeraketetako gaietan, izan ere pandemia hasi zenetikan higienean eta COVID-ean zentratutako saioak asko hasi dira eta beste gai batzuk alde batean geratu dira, horien artean osasun mentala. Gehiago besterik gabe aurkezpenari bukaera emango diot, eta gehiago jakin nahi izan ezkero, School Nurse Practice a Descriptive Spanish Study artikuluan lan hau gehiago sakonduta aurkitu ezakezue. Mila esker arretagatik. Jarraian, Alaitz Oiarbide Saralegi aurkezpena izango dugu, eta Alaitz Donostiako Ospitaleko lan osasuneko barne erizain egoiliarra da. Bueno, askok igual barne erizain egoiliarrean kontzeptua ez dute ezagutuko, baina erderazko mir esate balen badut, igual errexago ez da. Bueno, mirrak medikuntako espezialistak dira bezala, baeak, kasu honetan eirrak erderaz, dira erizaintzako barne egoiliarrek. Erizaintzan, gaur egun, 6 espezialitateetan espezializatzea du erizainak, Espainia mailan, eta Gipuzkoan konkretoki, aurten, 29 egoiliar berri izango ditugu Donostiako ospitalean, eta 2 gehiago Matiako fundazioan. Espezialistarik ezagunena dudarik gabe emaginak izango dira, baina espero dut gaurtik aurrera beste batzuk ere ezagutzea honekin. Eduki bezala segitu dut emandako jarraikera, sarrera helburuak, metodoak, emaitzak, ondorioak eta bibliografian. Eta esan beharren dauket, erizainak kode deontologikoari jarraituz, erizaintzako lex artisaren arabera lan egin beharra daukatela, hau da, lanbide honetako arau teknikoen multzo baten arabera, legeen arabera, eta egun erizaintzako teoriak, ereduek eta teoria egile askok osatzen duten marko kontzeptual eta ezagutzen arabera. Erizainen jarduna baita ere baldintzatzen dute beste gauza batzuk, adibidez gobernuak, instituzioak, erakundeak, munduko osasunaren osasun erakundeak ala nola, edo enpresa, komunikazioa, baliabideak, inguruneak eta beste gauza askok. Ezagutza hau dena barneratzeko formakuntza daukagu, bai unibertsitate mailan eta gero espezializatzerakoan baita errepikatzen da beste espezializatuagoa bezala. Horrela, ikerketarekin jakin nahi izan da, ea erizainen osasun prestakuntza espezializatuan osasunaren sustapenak baute duen lekurik. Egun, erizain egoiliarrak honako espezialitateetan prestatu daitezke, osasun mentalean, pediatrian, erizaintza obstetriko eta ginekologikoan, lan osasunean, geriatrian eta familia eta komunitate arretan. Euskadin konkretuki, denera 100 egoiliar berri izaten dira urtero erizaintzan. Eta zenbaki hau urtetik urtera handitzen dijoan gauza bat, zenbaki bat da. Orduan, erizaintzako espezialitateetan osasunaren sustapenari buruzko edukiak araututa dauden jakitea izan da helburu nagusia, eta bigarren mailako helburu bezala, ea osasunari buruzko edukiak ze alde eta antzekotasun dituzten erizaintzako espezialitate ezberdinen artean ikustea. Bueno, dagoeneko egindakoari jarraikiz, oraindik esan beharren daukat, hasi bakarrekin gala ikerketarekin, eta metodologia kualitatibo bat erabila dela, eta esan dezakegula aztertzeko dokumentu ikerketak teknika dela lehenengo gauza egiten nahi geana. Aztertutako dokumentuak dira egoitza bidez lortzen den espezialitate hauetan
legez araututa dauden prestakuntza programak baloratzea izan da. Hola, espezialitate bakoitzak badauka bere legea arautzen dutena, zer eduki izan behar dituen bakoitzak, eduki hauek uniformatzeko Espainia mailan. Horrela, bai emakinek, bai erizain, osasun mentaleko erizainek, lan osasunekoak, geriatriakoak, lanekoak eta familia eta osasun komunitarioko arretarakoak badute bakoitzak bere prestakuntza programa. Honetarako lege hauetan osasunaren sustapenarekin lotura duten hitzen azterketa semantikoa eta horien kuantifikazioa eta legeetan dituzten banaketak analizatu dira hasteko. Begiratu da ea promoción, fomento, educación eta antzeko hitzak non agertzen diren eta nola dauden banatuak. Zenbaketa egiterakoan osasunaren esku hartzeko arloei eta behar edo premiei ea koherentziaz erantzuten dietan aztertu da. Horretarako, Espainiako Gobernuko osasuna sustatzeko lantaldeak 2003 urtean hezkuntzaren eta sustapenaren arloko prestakuntzaren egoera berrikusi zuen eta hau hobetzeko proposatu zituen gomendio eta irizpideak hartu dira kontuan. Horrela, osasun premioi dagokinez, gaixotasun kronikoak, ezintasunak, pazienten eskubideak, betebeharrak hartu dira aintzat esku hartzeko arlo bezala esaterako, eta osasunaren ikuspegitik konkretuki begiratu da bizi kalitatearen oinarritako arretarekin, pazienteen eta erabaki arduratsak hartzeko erabakiarekin, gaixoen itxaropenetan, sinesmenetan eta balioetan oinarrituta daudenak, eta hauek heziketan duten eraginarekin eta baliabideen zerbitzua eskaintzearekin zerikusia dauzkaten hitzak. Beste alde batetik, bizimodoi dagokienez, bizimodoen beharra edo premioi dagokienez, esku hartze arlo bezala baratu dira elikadurarekin, jarduera fisikoarekin, sexualitatearekin, tabakoarekin eta beste droga menpekotasune batzuekin eta estresarekin lotutako hitzak eta sustapenaren ikuspegitik konkretuki begiratu da portaera osasungarriak bultzatzearekin erlazionaturiko hitzak, aukerak osasungarri hauek hartzerakoan hauek erraztea edo erraztu ditzaketen neurriak eta aldeko eredu soziokulturalekin erlazionatutako hitzak baloratu dira. Bizi transizioekin erlazionatuz, kontuan hartu dira bestalde, haurtzaroa eta nerabezaroa, immigrazioa, zein inoren laguntza behar duten pertsona zaintzearekin erlazionatutakoak, eta kasu honetan, osasunaren ikuspegitik begiratu direnak dira, nortasun pertsonal eta bizi proiektua garatzeko baldintzak erraztearekin erlazionatutako hitzak, baliabide eta zerbitzuen eskaintzarekin, aldeko eredu soziokulturarekin, trebetasun pertsonal eta soziala garatzearekin zer ikusia dauketa, honen adibide, arazoei aurre egitearekin, emozioak maneiatzearekin eta komunikazioekin erlazionatutako hitzak. Sektorean hitzeko estrategiakin erlazionaturiko beharrei dagokienez, ingurune osasungarriak, osasuna sustatzen duten agertokiak, ekitatea eta ezberdintasunak osasunan hartu dira kontuan esku hartzeko alorrei dagokionez, eta sustapenen ikuspegitik sektoren arteko koordinazioa eta sareko ezberdintasun egoerak dauden pertsonei eta taldei baliabideetako sarbide arraztearekin zerikusia daukaten hitzak hartu dira kontuan. Esan bezala, ikerketa hasi bakarrik egin dugu, oraindik falta da elkarrizketak egitea egoiarrekin eta abar, baina daukagun datuen arabera, osasunaren sustapena bai badago agertzen da legeetan, askotan lege batzutan,
eta naizta emaitza hauekin ez dagoen ondoriorik ateratzerik, bai izan dezakegu badirudiela osasunaren sustapenak zeregina baduela erizaintzako prestakuntza espezializatuan. Horretarako hemen daukagu erabilitako bibliografia, eta eskerrik asko arretagatik. Jarraian, Jone Merino Zamaibak kontatuko du bere aurkezpena, eta bere aurkezpenaren izenburua, gizon eta emakumeen arteko ezberdintasun klinikoak zainketa intentsiboen unitate batean izango da. Egun hon eta eskerrik asko etortzearren, ni Jone Merino naiz, ziuko egoiarra, 2. urtekoa, eta Feliz Zubiarekin batera jaso ditugu datu batzuk bilatzen apur bat, ia gure unitatean, ziu batean, ingresatzen duten pazienten artean, gizon eta emakumeen artean zer desberdintasun dagon bilatze aldera, ez? Eta, hau da aurretiko kasu eta moduan jarraituko dugun aurkibidea. Eta, kontuan hartu behar da, ziu batean dauden pazienteak, paziente bereziak direla, egoera daudelako horra ekartzen duten arazoa edo egoera, dalako egoera akutu bat, patologia akutu bat, eta egoera larri baten, eta egoera zaurgarri baten etortzen direla, ez? Eta horrek egiten dutela paziente berezi bat izatea. Eta orduan hau holandala jakinda, nahi genuen desberdintzatu, ia gizon eta emakumeen artean ze alde dagoen, zein den kantitatea pazienten ingresuen gizonena, zein bat diren emakume, ze adinetan etortzen diren, eta sobretodo zerk dakartzan ziu batean ingresatzera, ez? Eta horretarako datu desberdinak jaso dira, Donostiako ziuan 2022 urtean ingresatu zuten pazienteak hartu dira lagintzat, eta aztertu diren aldagaiak, hor ikusten direnak dira sexua, adina, zer diagnostiko nagusirekin ingresatzen duten, ia arnasketa mekanikoaren beharra izan duten, giltzurdun ordezkatze teknika edo filtroa behar izan duten, eta gero hilkortasuna eta egonaldi epeak hartu dira kontuan. Aldagai kualitatiboak aztertzeko txikarratuaren teknika erabili da, eta aldagai kuantitatiboak aztertzeko TED studenta. Esan gure estadistikoa 0,05 jarri izan. Eta hori alan izanik, orokorrean esan dezakegu, gure lagina izan dira 1.485 paziente, horrek esan nahi du egun bakarrean 4 ingresoko media izaten dela, eta adin media 62 urtekoa izan ohi dela, beti ere kontuan hartuta paziente oso gazteak ere izaten ditugula patologia konkretu batzuetan. Egonaldia ere 8,6 egunakoa izan da, baina honetan ere kontuan hartu behar da, daudela pazienteak ingresu askoz luzeagoak izaten dituztenak, eta beste batzuk laburragoak patologiaren arabera. Eta, arnasketa mekanikoaren beharra gutxi gora bere 40%koa izan zen, aldiz giltzurrun ordezkatze terapiarena 5%koa. Eta, zentratu sexu desberdinetan ikusi gendun, eren bat ingresatzen duten pazienten eren bat direla emakumeak eta 2 eren direla gizonak, emakumeak pixkan nagusiagoak direla gizonak baina tartea ez da hain desberdina. Eta diagnostikoetan zentratuz, hauek dira desberdintzapen handiena izan dutenak sexuaren arabera, bai politraumatismoetan, shock septikoan, arnas gutxi egitasunean, birika tromboembolismoan, blokeo aurikuloventrikularan edo bihotz birika geldialdietan desberdintasun handiak ikusten dira beraien artean emakume edo gizonak izan patologia hau pairatzen dutenak. Aldiz, ingresuei begira, hemorragia intraparenkimatosoan, hemorragia subarachnoideoan, iktus iskemiko, intoxikazio eta pankreatitis akutuetan, ez da desberdintzapenik izan sexuen arabera.
Eta gero ja terapiei begira, arnasketa mekanikoaren beharra ikusi da eta demostratu da gizonetan handiagoa izan dela 2022. Urteotan, aldiz ez dagoela desberdintasunik giltzurrun ordezkatze terapian, eta hilkortasuna emakumeen eta gizonen artean antzekotzua dela bien artean, baina hori ez da atera signifikazio nahikoarekin. Orduan, hori kontuan hartu beharko da. Eta, ondorio modura ikusi dezakegu gizon eta emakumeen arteko ingresu kopurua 2 eta 1 dela. Gizonak direla arnasketa mekanikoa gehien behar dutenak, filtroaren edo giltzurrun ordezkatzearen terapietan ez dagoela alderik, eta ondorio handiena moduan edo galdera handiena moduan geratzen zaiguna da ia zergatik gertatzen den hau, ez? Ez daukagula argi zein dan arrazoia desberdintasun hauek egoteko eta patologia batzutan eta beste batzutan ez. Agian politrauma modura etortzen diren paziente gehienak kotxe istripuak izaten dira eta badakigu kotxe istripuen tasa handiagoa dela gizonetan eta hor kausa bat izan genezake. Bihotz birika geldialdian badakigu kausa nagusia kausa kardiako bat izaten dela eta gizonetan ere patologia kardiako gehiago badagola badakigu, baina aldiz atzera eginda beste patologia motetan patologia hauetan zergaitik dagoen aldea baten eta bestearen artean ez dakigu eta ezin dugu ondoriorik atera eta hori da. Ondorio ez dakigula zergaitik pasatzen den, baina hauek direla ingresuen arteko datuak. Orduan horrekin aurkezten dizkizuegu 2022ko datuak. Bueno, jarraian Ander Izagirre daukagu, bera odontologoan graduatua da, eta jarraian osasuna etxetik kanpoko aurkezpena egingo du. Lehenengo, eskerrik asko danoi etortzeatik, eguerdion. Ondo azaldu duen bezala, aurreko urtean graduatu nintzen odontologia graduan, eta, osasuna etxetik kanpori buruz mintzatuko naiz. Gaian sartzeko, eskuetako higienea egiteko kartelak ohizkoak dira gure inguru publiko guztietan. Liburutegietan, unibertsitateetan, ospitaletan, anbulategietan. Kartel hauek azaltzen digute nola eskuen garbiketak gaixotasun infekzioak saihesteko baliabide modu interesgarria direla. Eta COVID pandemiak eskuen higienea normalizatzea ekarri du alderdi moduan. Baina beste alde batera begiratuz, aho higiene ohiturak askoz atzerago daudela esan dezakegu eta ez daudela oso normalizatuak gure artean. Aho higienea, ahortzen osasuna hobetzeko eta sustatzeko baliabide bat da. Eta lotura estua dagoela aho higienea eta ahortzeko gaixotasunen artean. Hau da, txantxarra eta gaixotasun periodontalak. Gure lanaren helburua, odontologia graduko Kataluniako Nazioarteko Unibertsitateko ikasleen artean, aho higienea egiten duten jakitea. Hau da, odontologiako graduko ikasle guztiei, inkesta bat egitea jakiteko ea agina garbitzen dituzten unibertsitatean daudenean edo ez. Orain azaltu duen modura, higiene egokiak funtsezkoa da gure osasunerako eta baita ere gure ahoko osasunerako. Etik bata bestearekin lotuta daude eta harreman finkoa dute. Eta enkuesta honen helburua da sustatzea higienea baita ikasletan eta gero unibertsitatetik kanpo normalizatzea gure sozietatera. Gure egin dugun metodoa online
online eta borondatez, hau da, opzionala zen egitea, baina unibertsitateko odontologiako ikasle guztioi enkesta bat egin zien preventiba gelan. Eta ahortzen higienea eremuan egiten zuten zehazteko. Hau da, jakiteko agina garbitzen bazituzten edo ez unibertsitatean. Bi galdera egin genizkien. Lehengokoa, hortzak garbitzen badituzte unibertsitatean zeudenean, jakinda ordu asko ematen dituztela unibertsitatean, eta lehengo galderari ezetza erantzuten bazioten, ea segaitik eta arrazoia zehaztu segaitik hau ez duten egiten. Bueno, enkesta honen emaitzak, enkesta 1028 ikasleri egin zieten, eta erantzuna jaso genituen 997 ikasletik. Hemen ikusten dugu, nola 175ek bai garbitzen dituztela aginak unibertsitatean, baina 134,9, hau da, 135ak ez dut ez dela garbitzen aginak unibertsitatean, hau da, odontologia ikasi eta ez dituztela agina garbitzen unibertsitatean. Bueno, lehengo arrazoa alferkeria dela, nagikeria. Ez dituzte garbitzen aginak unibertsitatean nagikeriagatik. Hau da, azaltzen dute segaitik garbitzu behar ditugun aginak, baina gero beraiek ez dituzte garbitzen nagikeriagatik. Gero, bigarren multzoak denbora ez dutela denborarik agina garbitzeko. Bueno, hirugarren multzoak ahaztu egiten dutela agina garbitu behar dituztela. Eta laugarrenak deserosoa dela agina garbitzea unibertsitatea. Segaitik, askok zepillo elektrikoa eramaten dutela unibertsitatera, eta hori desegokia dela, gero guztita, bulto handi badela, eta azkenengo multzoak azaldu zuten ez dakitela segaitik ez dituzten garbitzen aginak unibertsitatean. Orduan, ondoriak. Arrazoi handiena ez dituztela agina garbitzen nagikeria dela. Hau, aldatzeko, hau higieneari buruzko kartel batzuk ipini ditugu osasun hezkuntza eta sustapenerako kanpaina modura. Hau da, askotan ikusi ditugun kartelak komunetan eskua garbitu behar direla eta nola garbitzu, berdina egin agina garbitzeko kartelekin. Hau da, komuna jun eta zelako teknikak eta zaitik guk odontologiako ikasleak badakigu teknika aproposena, baina guk ditugun paziente askotan ez dute teknika egokirik aginak garbitzeko, eta orduan horrek baita ere nagikerira edo ez jakinera eramaten du. Bueno, kartel hauek edo poster hauek sustatuko digute gehiago garbitzera aginak leku publikoetan, eta etxetik kanpoko eroso ez egotera erosoa, baina garbitzea baita ere etxetik kanpo aginak. Eta kartel didaktiko honekin normalizatu nahi dugu prozesu hau aurrera ateratzea. Hau izango litzateke kartela, non bi modutan esplikatut edo azalduta dago. Lehengokoa zepillo elektrikoarekin, nola segundu bat alde batetik, azaltzea aginak 3 aurpegi ditula, oklusarra, vestibularra eta linguala edo palatinoa, eta bero teknika desberdina zepillo manualakenin. Bueno, hau da dana. Eskerrik asko. Jarraian, Xabier Sanzek bere posterra aurkeztuko digu. Bueno, beti bezala, ni arraroa, posterra. Orduan, azkenean gora bera asko eta gero posterra egin genuen, egia esan zeo zer pixkat motza zalako. Egin genuen izan zen, ez dut teoria ezer ikusiko, baina pixkat etorri nahi genuen kongresura, eta orduan esan genuen zein dezakegu, analizatu genuen,
2022an atera zen protokolo berri bat belarritako edo tapoiak kentzeko protokolo berri bat egin zen erizaintzarako osakidetza osorako, eta pixkat horrek ze aldaketa suposatu zuen, ez? Orduan pixkat analizatu genuen azkeneko 6 hilabetetan 2022ko ekainetik abendura gure bi osasun zentroetan, Pasai San Pedro eta Bidebitan egindako erregistroetan, nola funtzionatu zuen protokolo honek, bale? Azkenean, niretzako garrantzitsuena, ez dizue txapa handia eman nahi eta ez dute zer prestatu, hor dakazue, zein da garrantzitsuena, erizainek 197,47 kasuetan era autonoman egin zutela beraien lana, ez? Honen aurretik, tapoiak kentzeko, pazienteak pasa behar zuen, medikuaren konsultatik, volante bat egin behar zion, consentimiento informado edo egin behar zuen, sinatu, historiara igo, eta gero gu tapoiak kentzen genizkion. Eta, protokolo berri hau, Gasteizien landutako protokolo berri honekin, bazkenean pausu guzti horiek kentzen ziren, eta erizainaren esku geratzen zen praktika osoa. Orain, beharrian arazoa dukala, batez ere, ez duela ondo entzuten edo kontatzen duena mostradorian, osasun zentroko mostradorean, erizainaren gana juten da zuzenean, erizaina begiratzen du eta eskoa edo tapoia badauka, zuzenean berak egiten du. Ematen zaio informazio horri bat, ematen zaizkio pautak normalmente olioa edo botatzeko, eta hortik 3 egunetara bueltatzen da kentzea, eta erizaina kentzen du. Eta badauzkagu 3 edo 4 irizpide medikuaren gana bideratzeko, tinpanoa zulatua izan duenaren aurrekariak edo batzuk, eta horiek pasatzen ditugu medikura, beste guztiak erizainak era autonomoan egiten ditu, ez? Eta, batez ere hemen oso esanguratsua zen, lehen egiten zena, lehen erizainak egiten zuen, gero pasa genuen medikuaren konsultaren behar horretara, eta, bueltatu dugula erizainaren konsultara, eta 188an iaia, 87an, erizainak aurrera ematen dula, ez? Eta hori nahi genuen pixkat, hor ikusi. Eta pasadiran 2,53 kasu horietan izan dirala justifikatuta zeren, gehienetan belarriko arazoen aurrekariak zituztela. Eta pixkat, azkena aurreztu diala medikuntzako konsulta pilo bat, konsentimiento informatu pilo bat, batez ere ez dianak historiara igoz, horrekari azkenean gure lankidei, A-ko lankidei ematen diren lana hori ere aurreztu indala, ez? Eta zuzenean guk gure kabuz egin izan dugula dena. Eta hori, erizainaren autonomiaren garrantzia, pixkat ikustarazteko. Eta hori izan posterra. Bueno, baten batek zalantzarik edo galderarik egin nahi dizkie. Irene, zuretzako galderatxoa. Ikerketa hau hematologiako unitatean egin dezue, baina nire galdera pentsatuta daukazue beste unitate batzuetan ere egitea, zabaltzea ikerketa, adibidez neumologiako unitatean ez, azkenen, esan duzu arnas birus instituzialaren patologia hori edo nolako gaixotasun hori, nola baite neumologia bezalako unitatetan egiteko asmoa daukazue edo beste unitateren batean? Ikerketa hau jarri dugulan moduan, baina berez agerraldi bat dagoen guztitan egiten da, ikertu egiten dugu ze gertatu den eta eta hartzen dira neurriak, baina diosuna adibidez neumologian, ez da azterketa egiten ze... nola esaten den. Arnas birus sintzitiala da oso kutsakorra eta gure artean da oso arrunta. Pertsona heldu eta arrisku faktorik gauekoei egingo baziguten guri PCR bat estula dugunean o marranta bat dugunean agian positibo eman genezake. Orduan, neumologia planta batean guk ez ditugu paziente horiek jarraitzen, gu berez ospitalean soilik arnas birus sintzitiala duten pazienteak jakinarazten dizkigute, daudenak arrisku handiko unitateetan, hematologian, ziguan edo talako unitateetan, ze berez horiek dituzte posibilitate gehiago, aukera gehiago, hilkortasun tasa handiak izateko. Biztanleria orokorrean ez dugu begiratzen. Begira genezake, baino berez, guk ez ditugu isolamendu neurriak jartzen neumologian norbaitek
arnaz birus zintzitela badu. Edo, ez zaigu ez da jakinarazpena heltzen. Eskolako erizainak paper garrantzitsua daukatela, esku hartze asko dituztela, zuk orain aipatu dituzun emaitza hauek dira Espainia mailan, Euskal Herria autonomian badaukazuan daturen bat, edo ikerketa hau gehiago igual eginda dago Espainia mailan? Gehien bat, Espainia mailako ikerketa bat da, Euskal Herrian daturen bat bazegon, baino oso gutxi, igual zentro, baten bat bazegon, txenoain esango izu zen bat, baino gehien bat Espainia mailako datuak zian, eta ikusten dala ginen zatik gehiena Madrilen dagoela. Beste herrialde batzuetan, beste autonomia batzuetan ez hainbeste. Euskal Herrian guztira 3 zentro, egon dira 3 urtetan. Lehenengo urtean ontzian 2, bigarrenean 3 eta hurrengo azkenekoan 1. Bai. Bueno, nik uste bai, hemen irudioi ez ezagunagoa bezala dela, eta gero ere ikusi da, behintzat, nik aztertu dituten eskolak izan dira gehienak, denak pribatuak eta itunduak. Orduan, nik uste Madrilen etala ere, igual, eskola pribatuetako kultura gehiago bezala dagoela eta kompetentzia gehiago, orduan. Nik ulertzet eskolarizaina eukitzea, puntu positibo bat dela. Eta... ezakit... espezialisten formakuntza honetan, zerbaitegatik edo daturen bat edo badaukazue, edo zerbait nola dakizue, nola baiteko badagoela eragin hori ikusi dezela eragin hori? Bale, igual taula oso azkar pasatu dut, baina taulan erakusten nuena da, osasunaren sustaperarekin zer ikusia daukaten atalak nola banatuta dauden lege horren barruan. Lege horrek, supuestamente, esaten duna da, unitate bakoitzak, espezialidade hori daukan unitate bakoitzak, ze eduki ikasarazi behar dizkion bere egoiarrari. Bai? Gero hor, 2 motatako espezialitateak bezala bereizten dira. Batzuk dauke marko teoriko bat oso fundamentatua dauna, separatua dagona praktika klinikotia. Eta beste batzuk, ikasteko metodoa jarraitzen dutena da, praktiko klinikoan basatuta dagona, eta gero eurek egiten bilaketa eta ikasketa, alboko ikasketan bidiz lortzen dutenakin. Baina ez dute parte teoriko bat ematen dioten zatia. Emaginek badute joten dira Bilbora eta badituzte klase teoriko pila bat. Osasun mentalekoak ere bai, lan osasunekoak ere bai, baina pediatriakoak ez dute aukera hori, geriatriakoen kasua ez dut ezagutzen, oindio behidatzeko daukagu, orduan ezin dizut hitzein geriatriakoetaz, eta arretarako, lehen mailako arretan lan egiten duten erizainak, parte teoriko bat badaukate, baina ez dakit exactamente zenbat denbora ematen dien sustapenan teoria parteari. Orduan, klaro, zuk egoiarraren eskutan uzten dezunen bere formakuntza askotan hau zentratzen da interesgarriak egiten zaizkion edukitan. Eta beste dana, bai esaten da, ikasi behar dutela, baina, klaro, bere eskutan uzten dezun garaien ez dakit hori aiatzen den gauzatzea. Orduan, hori baloratzeko dago. Orduan, ematen do, marko teorikoak bultzatzen duela sustapena ikasteko behar horrei erantzutea, baina gero praktikan ematen dena baloratzeko dago. Orduan, horretik ezin dut esan, seguro, ze eragin daukan. Ez dakit erantzun dute.
galderatxo bat egin nahiko nuke, gaina justu momentu hontan primeran etorri zait. Alaitzi aurkeztu diguzu lan hori, ez da galdera, oso interesgarri iruditu zaidala eta gustatuko litzaidakeela emaitzak ezagutzea, ez dakit datorren urteko biltzarrean edo bestela amaitzen dezuenean presiori gabe. Hau egin naizela, ez? Lana eman nahi da. Lan hau a priori inbergen duen pediatriako erizainak eta biok. Bueno, bigarren urte honetan, lanak pilatu zaizkigu eta nos han crecido los enanos esaten bezala. Eta, karo, guain oso zentratuta gaude egoitza mailerako lanak eta proiektuak presentatzearekin. Orduan, horrek denbora asko kentzen digu eta beste proiektu hau bigarren mailako bat zana gelditu da hor kajoian sartuta. Eta ja, behai galdetu nion azkeneko aldin zentzon, hemendik aurre etzola gehiago zerrengo. Baina, bueno, igual, bukatzen donen residentzie egoiarri zetea uzten dionen talanen hasten denen igual berriz etortzen zaizkio gogok berriz hartzeko tema, baina egia esan, zaila da, ze behin lanen hastentzean ere bai, ez dauzketzu orduk horta dedikatzeko emate izkizuenak. Orduan, esfortzu hori egin nahi balen badezu, zure ordutegitik kanpo emar dezu. Eta, segun ze bizi sozial daukezun eta ze bete behar dauzketzun lanetik kanpoa, oso zaila da hori aurrera amatea. Ni saiatzeko asma dauket. Baina, ni hurrengo urten, laneko osasuna ikasten nahi naiz, baina nire plaza primarian dauket. Orduan, egia da lan hau edozein egoiarrei eragiten dion tema bat dela eta edozeinek parte hartu dezakela, baina hasi como egoiarragean garaien, kasi bultzatuta garen olako gauzak egitea, baloratzen diguelako, puntuatzen diguelako horik egitea dio, gero laneko garaien pixka talde batea gelditzen da. Eta orduan, puntu hortan ja aurrera matea gauza gehiago kostatzen da. Besterik gabe, jarraitzen badezue, kontaktu hartuko dizu da eta gustatuko litzaidalaka horren berri izatea. Nire galdera nahi nion planteatu, Andersen zure izena, barkatu. Oso ikerketa interesgarria iruditu zait planteatu dezun hori, ez? Nagikeriana oso emaitza ilustratiboa izan da baita ere. Kara, askotan pazientetan ikusi dezakegun gauza bera, ez? Ezagutza agian badaukagula, baina ezagutza hortan oinarritutako praktika aurrera eramatea, beti ez dela harreman zuzena, ez? Zuen talde dian horretan, ikaslea beraiek, iruditu zait, erantzute tasa oso altua izan zenutela, 80% edo, oso altua. Bai. Nola animatu zen dituzten ikasleak parte hartzea? Egon zan hor, venga. Trukoak. Optatiboa zen, baina nola klase barruan zen, hau zen posta elektronika ora bidali eta zuek erantzun etxian nahi dozunean ez, baizik eta preventiba gaian izan zen, 10 minitxu klase eta klase artean, non maisuak baitza ere hitz egin zebaten ikasleekin, guk lehengo maisuekin hitz egin genuen, azaldu genien zer zen kuestionario hau eta azaltzeko, eta gainera prebentibako irakasleak gai hauekin sorotuta dauz, plasmatzeko nola prebentzinoia den ahoko osasunaren pilar handizena, hau azaldu zuten, eta ez zuten behartu, baina animatu zuten. Bai, abstentzioiak egon ziren, baina, 10 minitxu zituzten, 5 minitxuko, ze 5 segunduko enkiste bat betetzeko, eta esan, klasean zeudena, ez zeukaten ezer oberik eitzeko, beraz, egitza esan behar da, ez da? Igual parkian zeudenian gara gaudo bat hartzen, ez zuten enkista hobeteko, baina klasean zeudela eta ez zeukaten beste gauzarik eitzeko, horrea etxik izan zen, hain maitza altuak lortu genitu. Ikerketaren alderdi izkutua, ez? Entresijo esaten den hori. Eta azken honekin jauzten diet beste parte hartzen. Claro, ikasleek kontzientzia hori badaukate, ez? Beraiek pazientei ematen deten gomendio hori, beraiek praktika hori aurrera ematen duten edo ez duten. Neurtzerako orduan
inkestak egin zenuten primeran, momenturen batean baloratu zenuten behaketa egitea, ez dakit komunera gasturatu eta grabaketa agian ez, baina norbait biltzen egotea, ez? Obserbazio egin da honek garbitu ditu hortzak, honek ez. Nik baita ere lan egiten dut arlo pribatuan eta paziente ugari ikusten ditugu eta ikusten dut pazientek denak esaten dabe adina garbitzen dituztela. Gitxinez egunean bitxan, danak gezurra esaten dabe. Danak gezurra. Eguneko 89 esaten dute egunean 3 garbitzen dituztela ginak, behin eskerrak emanez. Beraz, ni baitxare ikarlea izan naiz eta baitxaren agikeriak euki ditut. Eta hau, trasladatu aldot beste ikarlei. Dauz, gehienetan, hau trasladatzen da, emakumeak, gutxienez nire arloan gehiago erretzen zuten, eta erreta gero gehiago garbitzen zituzten aginak. Baina, ez nahi jun komunera ikusten agina garbitzen dituzten edo ez. Suposatzen dut, batzuk, bere 977 ikasletik, batzuk beraien barrura baitxere kusurra esan dabela eta esan bai garbitzen dituztela aginak, baina gero gezurra edo gitxiagotan edo enjuage batein agina garbitzeko pasat, baina ez da berdina, sesgoak dauz beti. Zeuri. Kaixo, jake aukera hau dakagun, batetikan, zorionak ikaragarri gustatzen zaizkit, ponentzia guztiak, komunikazio guztiak, Baina nire galdera, estizea? Alaitz, markatu. Erizainen espezializazioak direla eta, badakizkigu denak ez dutela azkenian espezializatzearen araberan lan egiten, ez da? Ez dakizuen lanean, eskabaitare kontemplatu zuten baloratzea, horrek funtzia badun, ez? Izatea plaza espezializate hortan edo ez. Guk adibidez geriatrian espezializatuta gaudenok, ez daukagu plazarik inon ere. Baina, ez dakit hori baloratu duzuten. Jendeak gehiago ikasten duen ez duen. Esan dezu geota espezializatzekotan ikasketak egiten dituztela, baina ez dakit baloratu zuten, motivazio bat den edo ez. Eta bestetikan, arnasketa horretan, baita ere, administrazioari gehiago onolatan, pixka presionatu, hori, nolabait aukera bat izatea lan horretan egitea, espezializate horretan, ez dakit hori baloratu duzuten. Ikerketa, ondik nola, ez ditugun inkestak nik animatzen zaitut ere agurtzan emezela, zu jarraitu eta. Aukera dauke hori aldatzeko. Ikerketa kualitatibo batek onartzen duena da precisamente aldaketa horiek. Gero, asetasunera hilatu arte, konprobazio asko indaizkitzu modu askotara. Orduan, parte kualitatibo hori egiteko daukeu. Nire esperientzikatik izango izut, ospitalen ikusi etelako, pediatriako erizainak adibidez, ez daukate, ez da, gero lanpostu finko bat, euren profila bideratua dauna. Eta horrek nik ikusi detenakatik ematen dut frustrazioa gehiago sortzen dula ikasten duten erizainetan, beste edozer gauza baino. Normalen nire esperientzikatio ikasten hasten dan hori, interesa duelako hasten da ikasten. Azkenen, eir bat pasatzea da Espainia mailan hainbeste pertsonan artean plaza bat lortzea, exigitzen du ordu asko ikastea, eta hori dana ez dezu egiten motivazio bat ezpalen badukezu. Orduan, motivazio hori iruditzen zait importantea dela, eta gero, egoitza garaia oso periodo latza eta gogorra da, eta, gogo horiek eta motivazio horiek jaitsi indaizketa. Egia da jaitsi daizkela gehiago, gero euren lana garbi ikusten ez duten plaza horietan. Berdin pasatzen da lehen arretako erizainekin, eta geriatriakoekin esan ez dela. Bestek, en principio, plaza propio dituzte. Salud mentalekoek,
emaginak eta guk ere bai, lan osasunekoak ere bai. Igual dira 3 espezialitate trajektoria luzea daukatenak baita bestea baino. Nik uste aiatuko da gauza badala, baino gauza guztia bezala gizarte aurretik dijoa, nahiak aurretik dijoazte eta legeak atzetik etortzeia. Eta legeak atzetik etortzen dien garaien, aiatu gea formakuntzaren legeaino, baino ez gea aiatu hori praktikara eramateko puntuaino. Ni dozentzian, ospitaleko dozentzian errepresentante naiz aurten. Eta aiatu gean konklusioa izan da, leku guztietan protesta egin behar dela. Porque erderaz esaten bezala, el que no llora no mama. Orduan, erizaintzako subkomisioan hau planteatu da behin da berriz, eta gure erantzuna izan da komisio horren buruz gitza ematen duten pertsonak, aurretik esan da dauketela hau ospitaleko agintariei eta ez dutela ezer egin. Igual, guain buruzagitza hori behintzat Donostiko esian aldatu danakatio, igual aukera hona da berriz errepikatzeko. Eta intentatzen egana da, lehenengo gure espezialitateak jendei ezagutaraztea. Ze asko pasa zaigu, praktika eta rotazioak izate ditugu, zerbitzu ezberdinetatik, zerbitzu ezberdinetara joan, eta galdetzea gu zer garen. Baina ez bakarrik medikuek edo beste espezialistak, enfermerak ere ez dakite batzutan ze espezialitate dauden. Eta ze egiten dugun rotazio horietan. Orduan, bai, momentu egokia da, hori planteatzeko, eta ekainen, egin behar da, gure TFR edo egoitza mailerako lanen aurkezpen bat, Donostiko ospitalean, eta nik proposatu non hor gonbidatzea bai bertako agintariek eta bai kolegioa. Ordu, etorri ezkio eta baitare kanpoko jendeak publizitate ematen balen bazaio erresago izango da. Plaza hori lortzea, baina momentuz, ez dut erresa ikusten, igual hemen joapadan honek beste ikuspegi bat badauka, ez dakit. Ni oso kasu gutxite jaten. Ni daukat titulua, baina aginte gutxi, Hemen badaude baitare beste unitate buruak edala, eta bereek ere berdina esango dizu, titulua bai, baina guk ere planteatu izan dugu joan bezala, askotan, nik ez dut egoliar bezala, baina nik bi espezialitatea dauzkat, bide desberdinetatik, eta bat erabili gabe duela 15 urte, enpresa, ni daukat duela 15 urte, baina erabili gabe, zen ambulategitan egon naiz, eta oain mandigute bigarrena, bia excepzionaletik edo, oain hasiko dira, oaintxe gaine badiru ja hasiko diala, erizaintzako familiko espezialistak jartzen osi guztietan, oaintxe. Baina hori ere ez da atera, esan dizut. Ez da oraindik operik egon, ez da egon, orduan, iritsiko dira, bai. Baina gero gaina, nik uste horrek atzetik dauzkala gauza asko, ez bakarrik plazak sortzea, seguramente rekonozimendu ekonomikoa ere egon beharko da espezialitatea dutenekin, gauza asko daude atzetik, eta niri behintzat kasu zero, ez pentsanik kasutik daten. Gurekin kontatu benetan. Mairi egin nahi nioke, aldut? Mairi egin nahi nioke galdera zegu, atzetik gabiltza baita ere, eskoletan erizaina izateko, nik animatzen zaitu dena, galdera den, baina animatzen zaitu dena da, baita ere hemen Euskal Herriko arnausketa egitea, eta baita ere modu berian, porque, guk honetaz hitz egiten dugun mailan, esate dute, eskoletan erizaina izatea dela artikulo de lujo. Orduan, interesgarria iruditzen zait jarraitzea hildo horretatikan eta lan egitea, albada elkarrekin hori. Baina galdera bat badaukat, eta familiaren hausnarketa egin duzute, ze guk azkenean jasotzen duguna da familiaren kexak, ez? Ze badire gaixotasun kroniko batzuk, batez ere diabetesena dienak, oso gezki daramaten asuntu hau. Eta ez dakit alden hildo horretatik hartu edo egin duzuten pentsamenturen bat, ze pasatzen den familiarekin edo... Berez, nik lan hau masterra mailerako lanetik atera dut, eta ni masterra inun Camilo Jose Cela unibertsitatean, eta unibertsitateak bai daka konbenioa School Nurses enpresarekin,
pixka bat eskola erizainen inguruan ikerketak ateratzen joateko era desberdinetan. Bai, lanaren hasieran, lana zabalagoa nahi genuen eta konparazioak egin bai, gauza batek nola eragitezun beste batean tala, baino lagina oso handia zen eta denbora mugatua zen, orduan lan honetan ezin izan genuen dena sartu. Baina, bai dago intentzioa masterretik handeta jarraitzeko dago horre talde bat eta pixka bat hildo horretan ikertzen jarraitzeko. Eta gero egia da, enpresa hau, dala enpresa bat beraiek jartza dituztenak. Da enpresa bat con objetivos sociales solidarios edola, eta da beraiek jartzen dituzte, zentroa jute zezkie beraiek esatea eskola erizain nahi dutela, eta orduan beraiek jartzen dituzte erizainak. Orduan, ez dakit horrak ordi ekonomikoak tala nola dian, baina berez beraiek ordaintzen dituzte erizainak. Eta nik uste igual horrek ere eragina dakala, lagina izatea gehien bat pribatua eta itunduetakoa, ze eskola mota horiek askatasun gehiago dakate juteko lako enpresa batea eta esan, eskola erizainak jarri nahi ditut, eta akordi batin, zuek jartzen dugu igual materiala, zuek pagatze guzue eskola erizaina, eta akordi batea iritsi egia da, publikoan sartzea zailagoa dela, ze azkenean sare bat da, eta beste lege batzu eutxita dago, orduan eskola publiko batek ezin dugun enpresa baten gana, jarriko jazu eskola erizaina, nahiz eta behaiek ordainduko luketen, zailagoa da aurreatzea, orduan ikusteet zentro pribatuetan hau lehenago sartzen joango dela, baina publikoan ezaket, nahizu esartuko da, baina sartze baldin bada bai kostatuko duela, azkenean aldaketa estruktural bat eskatzen du. Jarraituko dugu lanean, kino jora noma masaten dut bezala, presionatu beharko dugu, eta nik baita ere Xabierreri. Azkenean, kezka bagelitu zait, ez dakit esan duzun edo ez, baina, pausu pila bat egia da kendu diela asunto honetan. Jakin nahi nuke, azkenean, ze pasatu den consentimiento informado horrekin, ez? Gu pixka bat hortikan ginen, zuzenean eman dezala erizainari, eta zertan gelditu den asunto. Erizainak esan dugunean, ikusten dugunean belarriko esku badaukala, eta kendu behar diola, entrenatzen zaio informazio horri bat. Informazio horretan ja jartzen dituz gaitzi gendetezke, gertatu daiteke kendu eta gero, eta konsideratzen da consentimiento informado, baina ez da firmado por el paciente, baizik eta gordetzen duzu historian eman diozun papela, eta orduan ja horrek balio duela pazienteari agertu arazi dizkiozula egon daitezkeen kontra gertaerak edo. Orduan horrekin baliozkoa da. Baina ematen zaion papelean jartzen ditulako, eta papel hori geratzen delako historian. Bale, primeran. Eskerrik asko. Ez que seinagilari firmatu ditzitzaion, ez? Ez dakit erizainari. Baina osi batzuetan. Horregatik, hau Gasteizetik egin izan zanean, baloratu ziren modu askoz osi batzuetan egiten zen, beste batzuetan etzen egiten. Modu desberdina zuen, osi desberdinetan lan egiteko, eta azkenean egiten dena izan da pixkat zentralizatu, eta erabaki azkenean, errezena, egokiena, eta azkenean pazienteari informazioa baten zaio, geratzen da historian eman zaio la informazio hori, eta pazienteak irakurtzen badu edo ez, ikusiko du, ze azkenean ezin denen atzetiko, baina informazioa eman bidiozu eta etortzen badakentzea, badak izan dauka, zerik papela eman dio. Eta horrekin onartzen da, pazienteak bere onarmena ematen duela. Bale, eskerrik asko. Bat konsentimento informatuari buruz, ostiralian, osakidetza barruan nago, eta, PVB bai, eta ostiralian, dentista naiz, ostiralian eukigenduan batzar bat, goi mailako zuzendari, eta horre plaza guztiak egin dira zenak askanengoko denporaldian, eta lasaitasun guztiagaz eza eben, batzuk etxio zue konsentimentua, beste batzuk ez, ni harritxuta gelditxu nintzen.
goi mailatik libre itxi eben, batzuk etxia konsentimentua, beste batzuk ez. Hori, izten dut hor. Gero, espezialidadiari buruz. Nik uste dut esan duzun, erizaintzako espezialidadi buruz, nik uste dut esan duzun modura, ikasi, itxi zure bizia, azterketa batein, Espaini maila guztian konpetitu, ez dala gutxi, eta penia da gero, batzuk espezialidade batzuk, bezeukitxia, ez plazarik ere ez, ezta? Orduan, nik enjoten, hausnarketa izan da, osasun zientziako graduetan informazio gitxi dago legislazioari buruz eta zelan dago zen gauzak. Danak doiaz, azterketa gainditzera notarik altuena ataratzia kompetitibidade handiarekin. Bardin jat medikuntza, odontologia, erizaintza. Orduan, pixka behar da informazioa. Gure ikaslia esan, zer dagon, segaitxi daton, nundik datorren, eta noralgarien joan. Eta implikatu ikasliak bebai. Eta gero, enpresa handi horretan osakidetza dana, nik ikusi dut aldaketak oso zailak direla. Eta peni emoten hau, eta ni momentu honetan ez nago sindikatu baten bez, baina peni emoten hau, ikustia aldaketak egiten dira zela mai sektorialian bate-batek esaten da benian, ez dakiz zer optikoak behar duguz, kategoria hau jarri behar da, edo plaza honek sortu behar dira, edo orduan horre egiten dira. Ez gaitxu ez entzuten zerbait dakigunari, zueri esate baterako. Orduan, kolekizuak be lan pila bat alda behin, baina askotan eurak nahi da benian, erizaintzako kolekizuen indarra niretzat handila da, orduan hortik be aldo zue joan, eta ez dakit sindikatoen mundua niri esaidu gustatzen askorik, baina eurari entzuten dut, zenbait sektorialetan guri langileari edo zerbait dakigunari, inoiz ez, kortapega basietan, eta ez goiaz aurrera, holan. Danok daki zer dagoen gertatzen eta nun gagozen, abestalde baterako behiratu dalako, eta hala, berdin egingo dugu. Eta esan duten modura, zuzendari pilo bat, eta diru publikoa barra. Eta galdetu bez, eta zuen plazakin, eta zuen espezialidadekin, hori dago gertatzen. Orduan, hor dago motivazio ikaragarria gauzak aldatzeko. Baina, karo, entzunen bihar da. Ez bada entzuten, orduan, ni laburtzeko ikasleari informazioa emon bihar jako, legislazio eta haunek histori guztiak ez irakasliari ez ikasliai ez jake gustatzen, baina nik uste dut informatuen bihar dira zela zelan dagon kalia, zelan dagozen legiak, segaitxik dagozen, zer aldatu bihar dan, eta gero beste alde batiatik, etxe handian dagozen eibe bai. Behintzat, entzun, eta hau dago, eta ez egin kortapegarik. Goazen gauza barriak etxera. Beharrezkoak direna ganera, ze jentia prestatuta dago. Eta, zorionak dan hori. Kaixo, egunon. Ziuko egoiliarrari. Datu guztien artean geratu naiz batekin, esaten duzu, ziun, sartzen direla blokeo aurikoventrikularrarekin 160 gizon eta 140 emakume. Eta jakin nahi nuke hori prebalentziarekin, ez dakit hori, gaixotasun prebalentziarekin antzekotasuna duen ala ez. Zer nahi oso, galdera da, ia blokeo aurikulo-ventrikularra dutenak ziun ingresatzen duten? Ez dut ulertu oso ondo. Esan nahi dut, ezberdintasun hori, gizon edo emakumeen patologiaren artean ziun ikusten direna eta sartzen direnak, prevalentzia hori, dela, konparagarria dela, sartzen direnak eta ikusten den prevalentziarekin. Eta ingresuena.
danak, karo hori da galdera, ez? Ia blokeo aurikuloventrikular guztiak ziun ingresatzen duten, edo ez. Kontua da, ziun ingresatzen dutela markapaso bat jarriko bada, edo bai edo markapaso, claro, ziun ingresatzen, gure zioan daude bi alde, ez? Arritmien unitatea zioak eramaten du, eta orduan unitate horre jartzen ditu markapaso guztiak, baino ez du zertan zioan ingresatuta egon behar markapaso bat jartzeko. Hau da, ziun ingresatzen dute markapaso provisional bat jartzera datozen hoiek, edo jartzeko kriterioa daukaten hoiek, gero markapaso definitibo bat jartzeko. Bada jende bat agian, adibidez dauzkalako, inventatzen dute, 85 urte, hainbat patologia eta etc. Eta blokeo, 3. mailako blokeo batekin datorrena, igual ez da kandidatua ziun ingresatzera, baina bai momentu akutua gaindituta markapaso definitibo bat jartzera, ez? Bueno, erratzen bana zuzendu Feliz, baina... Blokeo batzuk, bestelako sintoma batzuk dituztenak, batzuk blokeo bat dute, esfortzuko diznea bakarrik daukate, eta horiek ez datu ziura. Ez eta bukaeran taupada markagailu batekin bukatu. Gurena datoz, blokeoen barruan, sintoma akutuekin gaizki datozenak, eta farmakologikoki edo elektrikoki tratatu behar ditugunak. Orduan, gaixotasun guztiaren barruan, prevalentzia ikerketa bat egin beharko litzatekeia blokeo guztien barruan zenbat dian. Eta hori nidakira da bintzat ez dut. Bai, egin dira, taupada markagailuen seriak aztertzen. Berez, blokeoak gurena datozenak larrienak bakarrik dira. Hau da, edo farmakologikoki edo elektrikoki tratatu behar direnak. Badaude blokeo batzuk edo ustekabeko aurkikuntzak dianak, edo beste batzuk ez daudenak hain gaizki, esfortzuko diznea bakarri daukate, baina besterik ez. Horiek ez datu ziura. Orduan, prevalentzia orokorra aztertu beharko litzateke kalean komunitatean zen badan, eta hortan ere, hori neurtzea ez da erresa, orduan taupada markagailua jarritakoen seriak aztertu beharko liake. Eta taupada markagailua jarritako serietan hainbesteko ezberdintasunik ez dago. Bai. Bai. Bai, gutxi gora bera taupada markagailua jartzen dianan artean, ez dago ezberdintasunik. Gaixotasunaren tratamentu orokorra hartuta, ez dago ezberdintasunik, baina larrienak gurena datozenak bai.